Beste aplikazio bat instalatu nahi duzu? Zer egin behar duzun azalduko dizugu. Lehenik eta behin sakatu hasierako pantailako hobi ikonoa. Hori egin ondoren, Facebook aplikazioa deskargatuko dugu. Hasteko, sakatu lupa, buskar, pantailaren goiko aldean. Idatzi Facebook, eta sakatu OK. Hautatu IR. Hurrengo pantailan aukeratu Facebook eta gero sakatu deskargar. Konektatzen zaren lehen aldia bada, erabiltzaile berri gisa erregistratu behar duzu. Kontua dagoeneko sortua baduzu, erabiltzaile datuak eta pasahitza soilik sartu behar dituzu eta OK sakatu. Orain deskargar sakatu behar duzu berriz ere, eta aplikazioa mugikorrean deskargatzen eta instalatzen hasiko da. Hala, Facebook zure Nokia terminalean instalatuta geldituko da.